Cocha.info. Ancho Udari, gogoan zaitugu! Ancho Udari, gogoan zaitugu! Espetxea, hiltzailea! Espetxea, hiltzailea! Euskal presoa, espetxea! Ea, euskal presoa! Kaizetik Euskal Herrira iritsi zitzaiguna atzokoan. Mila kilometrotara baitua zuten auzokidea hilik agertu zen bereziegan. Olakoak behar izaten ditugu maiz, zoritxarrez, presoen egoera zein den gogorarazteko. Eroso bizi baikara, askatasun gabezia zerren jakin gabe. Dispertsoaren garratza sufritu gabe. Aislamenduak dakarrena imaginatu ere egin gabe. Antxok, horiek denak eta gehiarago, jasan behar izan ditu 10 urte luze hauetan. Baina batzuentzat, hau ez da deus ere. Legearen pean, agendako terrorista soil badenari egiten zaiona, hutsaren urrengoa baita. En este sentido, ¿dónde están ahora aquellos que solo piensan en el suelo ético? Aquellos que exigían condenas mientras condenaban de por vida a jóvenes vascos y vascas. ¿Dónde queda aquello de que los fines nunca justifican los medios? ¿Dónde se esconden aquellos que marcan lo políticamente y moralmente correcto? ¿Y aquello otro de que el derecho a la vida está por encima de todo? Herri honek aspaldizekien, eta aldiro berresten digute. Haien asmoak neutraltasun unibertsal baten azpian mozorratu eta haien basakeria oro estaltzen saiatzen dira. Botere legegilea, betearazlea, judiziala, ekonomikoa, mediatikoa eta bar izanagatik, ez gara itxuak. Sentitzen eta pentsatzen dugun pertsona gara, eta ikusi, sentitu eta sufritu ditugu haien legepean eta batzutan haien legetik kanpo ere egiten zigutenak. Oraingoare ez daigu berria, oso latza suertatu den arren. Hau aipatuta eta gehiegi luzatu gabe, Antxo eta bere borroka gogoraraztea dagokigu, eta batez ere une izugarri latza hauetan, gurasoei, arrebari, anaiei eta gainontzeko familiakoei eta lagunei indar eta besarkadarik beroena eraraztea. Maite zaitugu Antxo, maite zaituzte gurrei urmenetarrak. Gora Antxo! Gora zuek!